Zorioneko dira Euskal Herriko sagardozaleak, txotx denboraldiari hasiera eman ziotelako asteazkenean. Sagardo berriaren eguna ospatzen den 16. urte honetan ere, ekitaldiko une nagusia txotxireki ere izan zen. Astigarragako Petritegi sagardotegian, Aimar Olaizola pilotaria izan zen sagardo denboraldi berriari hasiera emateko arduraduna. Ilusio berezi intziala, ez, eta, nik alde hortatik behintzat oso pozik, eta, nik eskerra eman nahi nituzke, Astigarragako sardo gile guztiri, niri aukera hau emateatik ez zerrien, niretzak gore, nik uste gore handi badela, gaurko unen, aukera hori izatea. Une horretan ireki zuten lehen kupela. Horren ostean, denboraldiko sagardotegiko lehen menua dastatzeko aukera izan zuten bertara joandakoek. Azken 3 hamarkadetako uztarik handiena izan da 2008koa. Bertako 10 milioi kilo sagar mota bildu dituzte. Uzta oparo horri esker, Euskal Herrian 13 milioi sagardo ekoiztu dituzte. Arduradunek eman zituzten aurtengo sagardoaren xehetasun nagusiak. Momentu honetan sagardoa esan dezakegu nahiko sekua dauzkagula. Behar bada nikaz puntu batekin. Eta kolore aldetikan ere lehen gurtia baina argixiagoak konsideratzen dira, berde puntu batekin, eta nahiko aromatikoak, eta hauan gainera freskotasuna eragiten duten sagardoak ditugu, ez? Astigarragako sagardo etxearen sagastian, sagarrondo berri bat landatu zuen Olaizolak berak, Andoni Egaña eta Sebastian Lizasoren bertsoez lagunduta. Ez bedi izan, sagarrondoan kalteko, lekua izan dezala hazi, ta frutua emateko. Lekua izan dezala hazi, ta frutua emateko.